2023a hausnarketarako urtea izan da Euskaltzalen topagunearentzat. Batere jauzi prozesu emankorra sustatu dugu. Datorren hamarkadan eraldaketarako ipar izango duguna. Erabileraren arorako mugimendu berritu bat irudikatu dugu, eta horretarako, 3. Kongresuan 5 lan ardatz nagusi adostu ditugu. Urte oparoa izan da mugimenduaren elikadurarako ere, jendarteen mugimendu gisa kohesioa eta aktibazioa lantzea, euskara elkarteen sarea indartzea eta zabaltzea, eta mugimendua eraberritzea izan ditugu helburu nagusiak. Erabilera eta motivazioaren arloan berriz, zenbait egitasmo sustraitzeko eta beste zenbait berrikusteko unea izan da. Euskarazko kulturgintzaren erreferentzialtasuna lantzen segitu dugu, eta aniztasunaren eta sentsibilizazioaren esparruan, egitasmo berriak sortu ditugu. Tokikomen ere, hausnartzeko tartea hartu eta datozen urteetarako proiektuaren inguruko lanketan aritu gara. Kupulaisi Aixialdearen topagunean berriz, proiektu sorkuntza eta diskurtsoa indartzen aritu gara. Elkartea egituratu ostean, hainbat proiektu martxan jartzen eta sarea ehuntzen dihardugu. Etorkizunari begira aritu gara beraz 2023an. Datorrena erabileraren aroa izan dadin, mugimendua berritzeko oinarriak jarri ditugu eta irudikatu dugun eraldaketa martxan da.